Kaixo, ni ala naiz. Ni Ibai. Eta ni Manus naiz. Elezitu dugun txokoa Eloisa da. Hori aukeratu dugu, zeren familiarekin eta lagunekin joaten gara bertara eta asko gustatzen zaigu. Batzuetan bizikletan eta beste batzuetan oinez. Bertako frisbea tokitik, flixak, algondikala eta Zumaiako itzurun hondartza ikusten dira. Eta oraingoan bizikletan joango gara.